Bihar izango da, seguran Euskal Herriko Dantza Txapelketaren 38. edizioa. Iaz lehen saria, Aizea Ormaetxea Leioaztarrak eta Lander Campos Santurtziarrak irabazi zuten. Eta bihar garaipena errepikatuko balute, 2 urtez jarraian irabazten duen lehen bikote bizkaitarra litzateke. Lehiaketaren bezperan, Odei Esnaolak egin die bisita. Nire izena Aizea da, 27 urte ditut eta Leioaztarra naz. Ni Lander naz, Santurtzin bizi naz, eta 19 urte ditut. 6 urte daramatzate elkarrekin dantzan, baina iaz lortu zenuten seguran garaipena. Lander Campos eta Aizea Ormaetxea! Hortxe dira! Gora bikote! Segurako txapelketak itxiko du nolabait lehiaketagoen zikloa. Nola prestatzen da mota honetako lehiaketa? Hombre, segura ez da bakarrik aurreko astean prestatzen, ez? Guk behintzat ez dugu horrela ikusten. Hau urte osoko lan bat da, maiatzean hasten gara txapelketekin, eta astebururo, pues, txapelketak, edo emanaldiak, edo dantza taldeekin alardeak, dena delakoa. Eta gero, pues, bueno, segurari begira, azken 2 astetan, pues, bai sartzen duzu ordun gehiago, eta listo. Mota honetako txapelketetan idoloak ere existitzen dira? Bueno, nik ja txapelketetan 16 urte daramatzat, orduan ezagutu ditut bikote asko, eta bueno, nik gogoan beti dauzkat azpitartean nahi arrebak. Elkar deskribatzea nahiko nuke, ia alde honak eta txarrak lortzen ditugu. Lander, zu lehenengo, Aizeaek. Bueno, alde honak sekulako dantzaria dela eta bikaineko laguna bai. Eta bueno, alde txarrak ez da bai, batzuk euki ditugula holan pausuak eta momentu txarrenetakoak. Eta Aizea? Nik Landerri buruz esango nuke oso ona dela, sormen handiko gaztea dela. Eta bueno, txarra modun, pixkat alferra bada eta ibili behar naz bere atzetik beti. Ni berbenetan fandangoa eta harina dantzatzen duen horietako naiz, baina gaur aprobetxatu egingo dut urrezko irakasleak ditudala, naiz eta zaila ikusten dudan zuen mailara iristea. Hala ere, ia erakutsi besoa bintzat nola jartzen diren, zeinen postura. Hau? Hala? Ja lehenengo pausua zaila ikusten dut, hemen geratzen naiz, agian goizeko postak emango digute.